Hasieran aipatu egin dugu, Nafarroarekin hasi dugu albistegia, kasu honetan ere Nafarroara bueltatuko gara, kanauziarekin zerikusirik ez daukaten kontuen inguruan mintzatzera, izan ere, ondo badakizuen bezalaxe, martxoak 31, igandean, aberri eguna, izan genuen, eta jendetza izugarria batu zen Iruñako kaleetan barrena, 16.000 pertsona inguru, hainbat medio kasaldu dutenaren arabera, independentisten zareak pizturiko ekimen hontan, eta hain zuzen ere, independentisten zarea daukagu bertan, hain zuzen ere, Txutxi Ariz Navarreta, esan bezala, independentisten zareko kidea, Gabon eta ongi etorri beste behin, amaitu revistara. Gabon. Bueno, aipatu dugu, printzipioz, Iruñako kaleak jendez babatu egin zirela, bueno, olatu berde horrek berriro ere hartu zuela Euskal Herriko hiriburua, aipatu dugu, gara egunkariak esaterako aipatzen zuen, 16.000 pertsona inguru batu zirela Iruñako kaleetan. Imaginatzen dut gizartearen erantzunarekin, gizartea txikimenduarekin gustora geratuko zinatela. Bai, bai, oso gustora, 16.000, 20.000 denetarik aipatu dute, gu ez gara sartzen olako zenbaki zehatzetan. Dakiguna da, milaka eta milaka egon zirela, eta orduan, ba, zentzu horretan, sorionak, baina sorionak independentista guztionzat. Ze, denon artean lortu dugu, ez da? Olako, aberri egun, berriro, oso jentetsua, eta oso ederra, zentzu guztietan. Aipatzen genuen, aurreko astean nola, bueno, ba, urtengo aberri egunak hainbat baldintzapen izan dituen, tamales, urteetan zehar, ba, lerrokatu egin den baldintzapen da izango genuke, ez bairik gabe, krisialdi ekonomikoarena, aberri egunean oso presente izan zen baita ere, argudioen artean eta aipatu zen dituzten elementuen artean, bueno, bertan aipatzen duzu ezuek ere, ez? Krisialdiaren oinaze hori, kasu honetan, Espainia eta Frantziak zenbaitetan aplikatzen duten politikaren sama hori ere pairatzen dela, ez? Bai, guk uste dugu independentzia guzti lotuta dagoela eguneroko kontuei, eguneroko arazoei. Eta zentzu horretan, aurten nahi izan dugu espreski independentziaren aukera, independentziaren alternatiba lotu ba, krisi egoera oso larriari eta krisiaren ondorio guzti horiei, ez da? Eta krisitik irtetzeko eta baita herri honentzat etorkizun bat eraikitzeko orduan, ez da? Eta uste dut, bueno, herritarrek ulertu dutela mezu hori eta bueno, konturatzen direla nola benetan independentzia etorkizuneko aukera bat dela herritar guztiontzat. Eta benetan independentziak, azken batean geure estatu propioa eraikitzeak, eskaintzen dizkigula bai krisiari buelta emateko tresnak, eta baita ere aurrera begira, herri bat eraikitzeko, geure etorkizun bat eraikitzeko tresna, ez da? Eta horretarako, ba, bueno, eskuduntza behar dira. Eta eskuduntzak horiek izatea ere pasatzen da ezinbestez estatu propio bat izatetik. Da uste dugu, mezu hori oso guztiz reala dela momentu honetan. Izugarrizko indarra daukala eta jenteak horrela ulertu duela. Independentismo aldarrikatzeko bateragarriak izango lirateke esaterako nolabait arrazoi historiko, kultural edo identitarioak azken finean beste argudi batzuekin, tartean argudio ekonomikoak, bai, bai. Alegia independentista izan daiteke abertzale izan gabe. Bai, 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 jakina. Independentziara, ez dute Erromara, ba, bide guztiak eramaten dutela Erromara, ba, independentziara ere bide askok eramaten du, eta bide askotatik heltzen da jentea independentziara. Eta zentzu horretan, uste dut, aberri egunean landu dugun mezuak, holako inflexio puntu bat markatuko duela independentismoak hartu behar duen dimensio berri horri begira, ez da? Abertzalegoa baino askoz haratago doan dimensio horri begira. Eta gainera independentistok geuk, egin behar dugu ba, esfortzu handi bat, benetan independentismoa maila horretan askoz haratago eramateko. Ze, lehen aipatu dudan moduan, independentziak aukerak herri bati eskaintzen dizkio. Eta uste dugu, denon zatala guztiz onuragarria, abertzale izan, zein ez izan. Eta zentzu horretan gainera guk saretik, ba, eskua luzatzen diegu, ba, oraindik independentista sentitzen ez direnei, bakotxak bere bidetik, herri honen etorkizuna bilatzeko, ba, benetan, atea zabalik jartzen dizkiegu, parte hartzeko independentziaren aldeko auzolan erraldoi honetan, ez da? Independentismoaren nolabait aldarria izan daiteke zenbaitetan, bueno, ba, zuek aipatzen duzuen olatu hori, beste olatu baten erantzunak hasik, ez? Zeren ikusi dugun nola, azken urteetan, funtsean PP-ren gobernua ezarri egin zenetik,
nola zentralismo korronteak ere indartzen badoa zen, eta ez dago, bueno, ikusi behar edo behatu beharko lirateke, azken garaietan Madrileko gobernuak esaterako hartu dituen neurri zentralista horiek, bueno, nolabait, bai, erantzuna ematea ere aldarrikatzen duzu, ez? Bai, alde batetik Madrilek eskaintzen digun Espainiar estatuaren proiektu politiko eta ekonomikoa dago guztiz itota, azken baten, espekulazioan, iruzurrean eta izugarrizko ustelkerian, ez da? Eta guzti horrek eramaten gaitu olako hondamendi batera, ez? Olako etorkizun ilun batera. Baina gainera, horrez gain, baliatzen ari dira krisi honetaz, eraso zentralista bat martxan jartzeko. Eta bete-betean ari dira horretan, ez da? Aipatu dugu nola, Nafarroan, Iruñan urteroko manifestazioa gauzatzearen adiera berezia badagoen, hain zuzen ere, Nafarroaren nolabait Euskal Herriko hiriburutzaren aldarriak gauzatzen baita. Denarekin aurten ere, ematen du alako plus bat ere bazeukala, ez? Iruñan antolatzeak, agian plus edo ekstra ez bilatua, baina oso pertinente ere ematen du, azken garaietan Nafarroan, esaterako kanauziaren arira gertaturiko kontu guztiekin, gaur bertan ezagutu ditugun inputazio guzti hauen arira, lehen aipatzen zen duen ustelkeriaren aurka gauzatzeko olatua ere bideratzea, ez? Bai, Nafarroan bereziki islatzen ari da momentu honetan, Espainiataz esan ditugun elementu guzti horiek, ez? Bai, ustelkeria eta bai espekulazio mundu guzti hori, eta bereziki ustelkeria lotzagarri hori, ez da? Eta hori, hain justu ere, hor Iruñari lotuta, eta hain justu ere, bertako Nafarroako autonomiako gobernuatik metro gutxitara egin genuen gure ekitaldi politikoa, eta zuzenean aipatu genuen, ez da, hor ere ematen dela benetan estaduaren, egoeraren eta hondamendiaren islada zuzena. Ez da kasualitatea, ze azken baten Nafarroa bera ere gobernatzen ari dira estaduaren, hori ez, estrategiaren eta ereduaren ditatu behan, eta benetan Nafar Espainia zaleak, ez? Adierazi dugu nola krisialdi ekonomikoa izan zen, esan genezak baldintzapenik edo testuingururik kaso bilatuena, edo testuingururik erabilena aberri egunaren garatzean denarekin, eta egun hortako albistea izan zen denean, Xabier López Peñaren eriotzare izan zen tarteko, bueno, ikusi genituen nola krespoi ugari egon ziren, krespoi beltzak manifestazioaren garatzean, zein izan zen nolabait gertakari honek izan zuen oihartzuna, eragina, aberri egunean. Bai, berriro ere, holako gertakizun larri dramatiko batek ilundu egin zuen aberri eguna, ez? Gure herriaren eguna izan behar zuena, ez da? Eta zentzu horretan, Euskal Herri osoan, sentitu den haserrea eta baita kezka handi hori, guzti horrekin bat egin dugu, saretik. Eta honako gertatzkizun hain larriek, eraman behar gaitu holango hausnarketa bat egitera, ez? Azken baten, hemen islatzen da baita ere menpekotasunak dakarren beste elementu oker gogor bat, ez? Eta hausnarketa egin behar dugu, herri moduan, ikusi behar dugu herri moduan zer daukagun aurrean, eta atara behar du ikasketa bat, eta gure ustez ikasketa hori daga, lehenbailen menpekotasunaren kateak apurtzea, geure bidea egitea, ze azken baten bide horrek eskaintzen dizkigu elementu positiboak arlo guztietan, lehen aipatu dugu arlo ekonomiko eta sozialean, baita ere kultural identitarioan, eta baita eskubideen kontu guztian, ez da? Eta guzti honetatik, hausnarketa honetatik, berrindartuta irten behar dugu, benetan gogotzu heltzeko, inoiz baino indartzuago geure estatua eraikitzearen bideari. Aberri egunean egindako hausnarketa batzuen arira, implikazioak eskatzen dira orain, tartan Fernando Barrendo Patxizabaletak egindako adierazpenen arira, horren inguruan ez dizugu galdetuko, ez baitzara politikaria. Baina denarekin, alako korronte batean badari duri barneratu egin garela, preso politikoaren, kontzeptuaren arira, ez dirudi prinzipioz normalizazio politiko bidean esartzen gaituzten eztabaidak direnik hauek, bakearen eta normalizazio politikoaren onuren edo ondorioen inguruan galdegin nahiko nizuke,
asumitu beharko genuke esen bat eta bak eta normalizazio politiko maila altuagoak izan orduan eta independentismo aukera gehiago ongo liratekela. Guk ziur gaude beste estenako toki baten, benetan beste oinarri demokratiko bat sendotzen denean, hor biderkatu egiten direla benetan independentzian aldeko lanen gaitasuna. Eta ikusten dugu, prozesu guzti honetan, bai Espainiar da Frantziar estatuen jarrera guztiz itxia dela, blokeo jarrerak daudela, baina ezin gara gelditu blokeo horiek harrapatuta. Bloke horiek berak erakutsi behar digu, guk geure bidea egiten jarraitu behar dugula. Ze guzti hori geuk gainditu beharko dugu. Eta egia esan, esperientziak esaten digu, ez digutela asko lagunduko estatuek. Eta horregatik geure bidea egin behar dugu, eta biderkatu egin behar ditugu gure indarrak, geure eszenario horiek geuk lortzeko. Lortzeko traben gainetik, blokeoen gainetik. Euskal Herriak bere bide propioa jorratu behar du. Denarekin munduan barrena existitzen dira beste nazio batzuk. Bide paraleloak, Euskal Herriarekiko bide paraleloak jorra ditzaketenak. Eta haietako asko baita ere, Iruñan ordezkatuta egon ziren, ez? Erabatera doestera. Bai, bai. Bueno, momentu honetan batez ere gaude Eskoziara eta Kataluniari begira ez da. Eta, bueno, Eskoziako kasuan, adibidez, hor prozesu batoa, oinar joko demokratikoaren barnean, eta, bueno, ematen du, erabakitzeko eskubidea posible dela Eskozian. Denok Europan gaude, eta hori logikoa da, Euskal Herrian jentea galdetzea. Eskozian posible da, hemen zergatik ez. Eta gero beste alde batetik, Kataluniakoak hor ari dira. Hor ari dira, ja, bidai horri bat zehazten, eta pausua zehazten, eta horren aurrean ere jenteen galdera da, bueno, zer, katalana badoaz da, gu zer gaitik ez. Ez hori da galderak, hemen zer gaitik ez, gu zer gaitik ez. Ez guk ere arrazoia badauzkagu, mila arrazoi dauzkagu. Beste arrazoi eta gehiago seguramente daukagu. Da, bueno, galdera horiei erantzuten hasi beharko da. Eta galdera horiei hemengo alderdi abertzaletzat jotzen diren alderdiak eta erantzuten hasi beharko dira. Eta, bueno, hori presio hori gero eta handiagoa izango da. Eta hemen ere, bidai horri bat zehazten hasi beharko da. Estrategia baten inguruko oinarrizko adostasunak lantzen hasi beharko da. Eta hori, hor gero eta herritarrek guztiok gero eta gehiago eskatuko dela argitasuna kontu guzti horretan. Katalunia badoala, era... Bueno, xean esan duzu, denarekin ez dirudi erraztasun gehiagirik aurkitzen ari direnik bidean, eta ikusten dugu nola kontsulta bideratzeko ere, nola arazo franko ikusten ari diren. Bai, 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 baina guk arretaz behiratzen dugu, eta han egiten duten esplorazio lana guztiz interesgarria da guretzat ere, hortik ikasteko. Baina egia da Katalunian aldatu direla kontuak ere. Katalunian horregon da olako mohimientu bat, gizartean egin dalo krak bat, eta momentu honetan jakina ez dute errez izango. Baina planteatzen ari dira ariketa gero eta zehatzagoak. Eta, bueno, hor ikusiko dugu nora doan, baina zentzu horretan, bueno, ez guk zareko hok eta garri, baiziketan iruztez Euskal Gizartea begira ari dela hor ematen den guztiari. Eta hortik ere etorriko dira, galdera asko eta planteamintu asko. Euskal Herria bertara begira, esan genezake kasik, eta egun ere dauden gaiu teknologikoekin, mundu guztia ere ari direla, nazio hauetan gertatzen diren mugimenduak behatzen, zein da Europak, zein da munduak daukan irizpidea independentismoaren inguruan, zeren batzutan Euskal Herrian ere ez daukagu perspektibo hori ez, kanpokok nola behatzen dute Euskal Herrian daukan, edo Euskal Herrian gauzatzen den aldarrikapena. Bai, hor kontua da, holako prozesu independentistatan guztiz beharrezkoa dela nazioartearen babesa. Babes hori ere irabazi egin behar da, eta babes hori landu egin behar da, eta guk ere hasi beharko dugu babes hori lantzen. Europan bertan, lehengo kontu zahar asko hankaz gora jartzen ari dira, ez da? Beti saldu digute, estatua 19. mendeko kontua zela, ja, 20. mendean ja gaindituta gelditu zirela egitura politiko horiek, eta hori guztiz gezurra da, zen mundua estatuen bitartez dago antolatuta, bai Europa eta mundua.
Eta ganera, estatu karneta ez badaukazu, ez daukazu aukerarik mila kontutarako. Behartu egin zaituzte, estatu txartela eskatzera, ez? Eta gero, ekonomia globalizatuak eta guzti horrek, ez? Hor lehen ematen zuen, edo zein nazio, edo herri txikik, ba, behar zuela, estatu handi baten babesa, merkatu horren babesa, gaur egun ja merkatu globalizatu baten gaude. Eta justo, babesa izan beharrean, estaduok egiten dutena da, estaduen markak, sarritan guztiz kaltegarra bihurtzen dira herri txikiontzat, gure kasua ere hori da, ez da. Eta beste alde batetik, ba, esaten zen, ba hori, ja Europan, mugak, ja beigarren gerra mundial ondoren, eta ja zeudela guztiz, ja, itxita, ez da, eta, bueno, ba, mobitzen ari dira, etengabe mobitzen ari dira, mugak, eta estatu berria sortzen ari dira. Orduan, zentzu horretan, nire ustez, nazioartetik, kontestu guzti hori kontutan izan da, lortu alda babesa. Babes hori irabazi behar dugu, eta gu bereziki Europan irabazi behar dugu babes hori. Europa, aipatzen duzu, behin eta berriro, esan genezake baita ere, Europa krisialdian dagoen nolabait estatu sorta ere badugula, eta zenbaitetan ere ikusten ditugu halako mugimendu nolabait arraroak edo kontu bizarroak, tartean Eskoziak Europan esartzeko prestutasun hori azaltzen du, aldi berean Erresuma Batuak Europar Batasunetik ateratzeko saiakera ere egiten du. Bueno, ematen du zenbaitetan, ez, Europan baita ere ba, ezinegon puntu bat ere badagoela. Eta zenbaitetan ere aipatzen da, eta agian oso errekurrentea den argudia da anti-independentismoak aipatzen duena, Euskal Herriak bere independentzia eskuratuko balu, Europak ez gintuzke onartuko. Bueno, horren gainean ez da gindolako oinarria daukan horrek, zein litzateke Euskal Herriak Europan izango lukeen tokia? Euskal Herritarrok Europarrak ara. Eta Europarrak izateaz gain, egungo, Europar elkarteko ba, herritarrak gara, ez? Zentzu horretan ja bagara. Gero, hor kontua da, holako planteamentuak egiten dira jakina, ez? Unionisten eraso ideologikoa, hemen ja sartute gaude ideien konfrontazioa bete-betean, Eta estatutik, Madriletik, izugarrizko erasoa ja martxan dago, horren aurrean guk ere erantzun behar dugu. Baina, adibidez, Euskal Herriak, ez? Ja behiratuta alde ekonomikotik, ez da? Gu, herri oso homologablea gara Europan. Gure barne produktu gordina begiratzen badugu, bueno, ba, Europako eskualde, eta eskualde asko da gaude Europan, 266 edo, hola, gutxi gora bera, eta hor, gu, pelotoian goiko partean gaude, gaude, ba, bueno, aurreratuenekin, ez? Beste alde batetik begiratzen badugu, ba hori, ez, barne balioen kontuak, ez da? Hor ere gaude goikoen mailan, eta begiratzen badugu hori langileko, oza, produktibitate kontuetan ari gara, hor gaude Europako lehenengo, oza, 36. edo gaude, baina 266 artean, hor duen gaude, justo hor ondoen daudenen mailan. Gero, balantza komertziala positiboa da gure kasuan. Eta ganera, hor urte-zurte hobetzen joan da. Kapital kontuetan ere, Euskal Herritik kapital gehiago da kanpora, kanpotik Euskal Herri da datorrena baino. Kontua da, finkatu egin behar dugula kapital hori bertan, bertako batez ere sare produktibora begira, ez da. Hoiek dira adibide batzuk, ez? Eta hoiek dira, adibide txiki batzuk, ez? Baina ematen digute, zer garen Europan da zer izan ahal garen Europan, ez da. Eta Europa batek holako lurraldeak behar ditu bere barnean, ere? Behar ditu bere barnean. Zentzu horretatik beldurrak kendu behar ditugu. Iruñakoa esen, igandean eman zen, aberri egun bakarra izan, Bilbon ere, Plaza Berrian, Eusko Alderdi Jeltzaleak bere aberri egun propio ere antolatu egin zuen, aipatu behar, bi aberri egunetan entzun genituen argudioak, dexente desberdinak zirela, denarekin bai galdetun nahiko nizuke, instituzionalki eman beharreko urratxetan, zeren Eusko Alderdi Jeltzaleak egun, Eusko Jaurlaritza ere ordezkatu egiten du,
nolako disposizioa ikusten duzue egungo Eusko Jaurlaritzaren barnean independentismoaren alorrotan urratsak ematari begira? Hemen abiatu behar badugu bidea horretan, independentziaren bidean, bere papela bete beharko dute, bai alderdiek, bai sindikatoek, bai eragile sozialek eta baita instituzioek ere. Lehen esan dudanean, herritarrek gero eta gehiago eskatuko dutela definitzeko bidai horri bat, hor dena daude inplikauta. Eta gure etorkizun hori bilatzerakoan, Euskal Herri osoaren etorkizun hori bilatzerakoan, gure zatiketa politiko-administratibo hori kontutan hartuta, zatiketa horren ondoriozko instituzioek ere papel importantea daukate. Papel importantea. Eta hor ere hasi beharko da. Benetan, ibilbide zehatzak definitzen, planteamentu batzuk egiten. Momentuz oso epel ikusten ditugu. Batzuk epel, da beste batzuetan, Nafarra beriatzen badugu, ba, bueno, nortzuk dauden hor agintean ikusita, ba, ezin da gauza handirik eskatu, ez da? Ematen duzen txasio denarekin, zenbaitetan epeltasun hori adirazi zenbat dute ere, ez dakita itzakia den, edo benetako argudio ere izan daitekeen, lehentasuna beste bat da gaur egun. Argudio hori baliagarria da, edo? Ez, inondik ere ez. Esaten dute, ez, orain independentzia kontuak eta Euskal Estatuaren kontuak eta nora datoz kontu horiekin, orain lehentasuna krisialditik irtetzea da. Guk erantzuten dugu, eta ganera inolako zalantzarik gabe erantzuten dugu. Ezke, krisialditik irtetzeko eta etorkizun bat eraikitzeko, ezke, Euskal Estatu batek bakarrik ematen dizkigu tresnak. Ezke, ez dago beste alternatibari, jarri zerbait mailaren ganean. Jarri beste zerbait, ez dago. Azken baten, Euskal Estatuaren bidea, sortzearen bidea egitea da, hain zuzen ere, eskuratzea tresnak, krisialditik irtetzeko, eta baita aurrera begira, hemen ekonomia eta sozial aldetik Euskal Herria eraikitzeko. 2013ko aberri egun nahianik gauzatu eginda, igandean burutu zen, aipatu dugun bezalaxe. 2014ko aberri egunari begira, nolako etorkizun aurre ikusten duzu, Euskal Herriko independentismoaren korronte honekiko, zein izango da 2014an aurre ikusten duzun panorama? Begira, begiratzen badugu atzeruntz, ez? Orain dela, 2, 3, 4 urtera, ez dira urte asko, prozesuetan oso urte gutxi dira. Azken baten independentista zarea sortu genuenean ere. Oraindik independentziataz eta hitz egiten zen oso era astratuan. Eta eguneroko eztabaida politiko errealean aipatu ere zen egiten. Gaur, beti aipatzen da, ezke ezin duzu hitz egin Euskal Herriataz da bere etorkizunataz, aukera hori kontutan hartu gabe. Hori izugarrizko aurrera pausua da. Urtetik urtera pausuak ematen dira. Datorren urterako nire ustez urraz berriak emango dira. Urraz berriak emango dira baita ere independentismoaren dimensio berri horretan. Abertzale ez direnek ere gero eta gehiago ari dira aztertzen holako bide batetik nolako etorkizuna datorkigun. Gero, beste alde batetik, kanpoko elementuak ere sartzen dira hor. Eta 2014 urtea oso urte interesgarria eta inkluso apasionante izan daiteke. Begira, hor daude Eskoziako erreferenduma, ja hor kokatuta dago data eta guzti, ez da? Katalunian ere hor ari dira. Eta bueno, guzti horrek ere sortuko du giro bat, eta sortuko du behar bat ere, hemen, gauza ja zehatzago, aztertu, landu, eta ikusteko, ez da? Eta nire ustez, datorren urtean eman daitezke Euskal Herrian ere urratz kualitatibo importanteak. Bueno, ikusiko dugu, zer gertatzen den Eskozian, zer gertatzen den Katalunian, eta batez ere nolako auspoa suposa dezakeen horrek Euskal Herriaren independentismoari begira, denarekin, Txutxi Ariz Navarreta, eskerrik asko, beste behin, 11 telebistara etorri izanagatik, eta hurrengora arte. Dale, eskerra zaueri.